Kermanen oheak. Begira, Ibon, Valentziako gizon batek ohe bat ikusi zuen joan den asteburuan. Ohe bat? Oire, txorradi hori. Ni egunero ikustegat hori etxagun deun. Ohe bat, Ibon, objektu egalari ez ezagun bat. Estralurtarrak. Na, Kerman, ez tepa txorrada hoxetan siniztuko. Egia esan ez dut inoiz sinetxi. Halako berriak urrutitik etortzen zirelako. Mexikotik, Siberiatik, baina Valentzia Bilbotik 700 kilometrora kokatzen da. Gertu dago? Venga, Kerman, gerture. Ulertzen didazu. Gainera, estralurtar aktibitatearen ikerketarako erakundeak dioenez... Estralurtar aktibitatearen ikerketarako erakundea? Venga, Kerman, zer de hori? Aizu, gauza serioa da. Egoitza ere badu, Madrilen kokatzen da. Bai, zein da presidentie. Carlos Jesus, piu. Ibon, benetan, aldizkari zientifikoari naiz irakurtzen. Hemen dio, Oklahoman kokatzen dela... estralurtar bisita gehien jaso dituen herria. Oklahoman, venga, han ez etzio eta. Nindeu estralurtarra banintz naizonian Valentziregun. Han behintze plaxe zauke egeta. Ibon, zurekin ez dago serio hitz egiterik. Egoitza Madrilen kokatzen da, edota Oklahoman kokatzen da, ez dira egokiegiak euskaraz. Horien lekuan, hobe da, egoitza Madrilen dago eta Oklahoman dago esatea. Hemen dio, estralurtar aktibitate handiko gunea dela Valentzia ere. Bai? Hori dela eta estralurtar aktibitatea ikertzeko zentro bat sortzera doazte. Han, zertan xautzen diru batzuk. Baina, Kerman, estralurtarrak baleu ere, zerta etorriko joan ba? Noa eta Valentzire. Argi dago hori, Ibon, gu ikertzera datozte. Gu ikertzera? Bueno, Kerman, laxo, revistita hueletzie, gezurre garri zatei beta. Agian ez dira gezurrak, ikerlariak ikertzen dabiltzate. Ikerlariak. Ze ikerlari klaseetetu goxeke. Ez dut ulertzen zergatik ez duzun estralurtarren bizitzan sinesten. Sekul ez tetelako bat ikusi, horretxeatik. Eta, ez zuzera ari zara irakurtzen zure egunkari serio horretan, Betio. Zabor nuklearren arriskoei buruzko berri bat egin hauletzen. Zabor nuklearra, mesedez. Ze patzi. Batek daki existitzen ote den? Ez duk ikusi alduzu zabor nuklearrik inoiz, Gu ikertzera datozte, edota ikerlariak lanean dabiltzate, okerrak dira. Gu ikertzera datoz, eta ikerlariak lanean dabiltza esatearekin nahikoa. Ibon, utziko aldia zure egunkaria. Nik amaitu dut nire aldizkaria. Hara! Euskal Herriko ikerlariak Houstonera doaz genetika ikertzera. Houstonen dagoen genetikari buruzko ikerketa zentro ospetsura. Hori txorakeria. Txorakeria? Nola izo hori txorra, Kerman? Ibon, zuk ikusi alduzu inoiz gene bat. Ezta? Estralurtarrak bezala. Ez da iguela, Kerman. Frantziako aditu batzuk Euskal Herrira etorriko dira birusei buruzko hitzaldia ematera. Euskal Herriko Unibertsitatean dagoen hitzaldi aretoan egingo da topaketa gezur galanta. Gezurre? Ze haize hori gezurre. Ibon, virusak gora eta virusak bera dabiltza gaur egun medikuak. Baina zuk ikusi alduzu inoiz virusen bat, A ber, Kerman, virusek ikusteko mikroskopisoa berdek. Eta geneak eta zabor atomiko ere bai? Gainera, batek daki erakusten dizkiguten irudi horiek benetakoak ote diren. Valentziako gizonak ere estralurtarren argazki bat atera zuen. Begira, Venga, Kerman. Nio nitzat inolako antzi hartzen. Eta genei bai ala. Betio, hemen zatei, estralurtar gexenak geure antza dauke bela. Gure hartin infiltraute bizi dela, da asko gaina politika mundure dedikatze dela. Mundu honen etorkizune beha esen eskutan omen da. Hortxe bai, igual, arrazo pixkete ma biztetena. Ikusten. Estralurtarrekin gora eta bera ibili zaigu gaur Kerman. Lehen zatian, egoitza Madrilen kokatzen da, edota Houstonen kokatzen da zentro ospetsua desegokiak direla ikusi dugu. Horien ordez, egoitza Madrilen dago eta Houstonen dago zentro ospetsua esango dugu.
Bestalde, gu ikertzera datoz, edota ikerlariak lanean dabiltza esan da nahikoa dugula gogorarazi dizuegu. Gu ikertzera datozte, ikerlariak lanean dabiltzate eta tankerakoak alde batera utziko ditugu. Hauxe gaurko ikasgaia lagunok, zuek badakizue ezta, honekin edo harekin, baina egin.